duela 3 urte, hasi zen, ia 3 urte, hasi zen errenka, eta, nik hasieran pentsatu nuen mugimendu arraroren bat izango zela, edo agian gauean, postura txar bat, edo horrela. Baina eguna pasatzen ziren, eta egun batzu pasatu ondoren, medikutara eraman nuen, eta pediatrak ez zuen arazo larririk ikusi, baina bai esan zidala agian bere jarrera, gorputz jarrera etzela egokiena, eta ariketa batzuk egiteko. Ariketak egin zituen, ez zitzaion pasatu, eta hasi zen pixka bat belaunean mina nabaritzen. Orduan eraman nuen Iruñara. Ikusi zuten muskulu bat uzkurtuta zuela, eta orduan ibuprofenoekin eta pixka bat kirolik egin gabe, ea pasatzen zitzaion, etxera bidali gintuzten. 5 aste pasa ondoren, ni larritu nintzen gauean minez hasi zelako, minez esnatu zen, eta orduan jo nuen pediatraren gana, eta egun berean larrialdietara. Pediatrak bideratu zuen traumatologora, eta nik larrialdietara eraman. Orduan konturatu nintzen zerbait etzela oso normal. Sartu nintzen pediatraren konsultan, bidali zuten plaka egitera, eta gero itzuleran traumatologo baten gana. Eta esan zidaten, etzela oso ziurra, baina bazirudiela bertez hasiera zuela. Normalean, gaixotasun larri bat daukagunean, espero duguna da sintoma asko izatea, eta gehien bat aurrek hasten direna da errenka, baina minik gabe. Mina egon daiteke, baina askotan gertatzen dena, daukagun sintoma bakarra dela aurra errenka hasten dela, eta gainera ez den asko kezatzen, ez zaio garrantzi handirik ematen. Hala ere badaude kasuak, batzuk beste batzutan kasua nahiko bitxia da eta hasieratik nahiko minarekin dabiltza, baina normalean erren hasten dira. Pertez azkenean da deitzen duguna medikuak aldakaren nekrosia baskular bat. Ez daudela iristen. Eta hori gerta daiteke edozein adinetan, helduetan edo horretan. Baina pertez deitzeko izan behar da hazten ari den eskelutu batean. Gehien bat gertatzen da haur txikienetan, 3-4 urte inguruan, baina gerta daiteke aziraren edozein momentuan. Nire izan zen pixka bat errexagon ikustez, justo hori mantzigutenean egun horretan traumatologoan pixkatxo bat, zenbaitza zen izan zen, lagunekin komentatzen hasi, eta aizpak esan zidan, ezagutzen zuela, Estita Ismaelen kasua, eta ezagutzen genuen ez elkar, deitu nion. Orduan gau horretan bertan deitu nion Estiri, eta gizan denbora ginen telefono zizketan pila bat, eta beraiek bazera matzaten denbora, eta horrek egia esan, zentratu ninduela asko. Femuraren goiko aldea burua da. Aldaka osatzen dutena da hemengo kazeletan antzeko hau eta bola hau. Pertez gertatzen da hemen. Bola honetan odola heltzen uzten du, orduan pentsatzen dugu hezurra zerbait inartea dela, baina ez, organismo bizi bat da eta odola behar du oxigenoa eta elikadura jasateko. Hezurra zorionez sendatzen da. Fraktura gertatzen den bezala, hau gertatzen denean, hezurra bere aldetikan jarriko du, hau gero berriro sendatzeko eta hezur arrunta izateko. Arazoa daukaguna da, hezurra hiltzen denean eta lortzen badugu gero hezurra berri hasten denean itxura borobila mantentzea ez du arazorik izango. Arazoa daukagu moldea galtzen dugunean. Normalean nekrosia gelditzen da limitatuta hemen buruan. Orduan, zer saiatzen dugu tratamendua egiterakoan? Esan behar dugu, kasu gehienetan benetako tratamendua ez dela egin behar. Esan nahi dut, ebakuntzak edo zerbait agresioa ez da beharrezkoa 165 kasuetan. Lortu behar duguna, gaixotasuna irauten duen denbora ondienean, da burua barruan izatea. Eta beste aldetikan, karga kentzea. Segun dugu, kasu batzuetan zirurgia daudela. Hori egiteko, egin dezakeguna da, honen itxura aldatu, moztu hezurra hemen eta pizka bat jaitsi burua, normalean mina hartzen du hemen, goiko aldean, pilar esterno ditzen dena. Oianek, ikusi zuen ni urduri jarri nintzela, alde hortatik sustoa hartu zuen. Baina beste alde batetik sentitu zuen ulertua zela. Zeren bapatean, hainbeste egun, makinago, ez nago, zer izango da, zer ez da izango, izena emateak bakarrik, nik uste lasaitu zuela. Orduan berehala, hasi ginen, pim-pum, venga, hala, igeriketa komeni zaio.
Goazen igerilekura, nik ere izena emango dut, eta hasiko gara, ja, gure esku dagoena egiten. Kalera ateratzen garenean, eramango ditut beti jokuak. Eta beti beste aukera bat, ez? Korrika egiteari edo, ez? Beste aukera bat. Naiz eta akaso ez zuen oso ondo ulertu zertzen gaixotasuna, asimilatu zuela, 4 urtekin berehala onartu zuen, eta gogoratzen dut nola barnerapen hori zen neurriraino iristen zen, ze gauean igual esnatzen zenean goizeko 4etan, altxatzen zenuen eta erdi lo zegoela altxatzen zuen hanka goruntz. Lortu behar duguna da hori, karga hori ez horretik kendu. Orduan, olkitxoan edo gonbidatu kirol bezala igerilekura joatea, horrekin lortzen dugu pisua kentzea aldakatik, baina ere mantentzea mugikortasuna. Mugimendua galtzen badugu, hori da adinarekin batera faktore pronostiko garrantzitsuena. Zenbat eta helduago izan okerro, zenbat eta gazteago hobeto, eta zenbat eta gehiago mugitzen dugun aldaka hobeto. Guri traumatologoak lehenengo egunean esan zigun. Hau, sendatzen da, lasai egon, lehenengo urtea oso mugatua izango da, eta gero poliki-poliki muga horiek gainditzen joango zarete. Egia esan guretzako lehenengo urtea ez, 2 urte ere nahiko mugatuak izan dira, aulkia ez dietelako kendu 2 urte pasa arte. Poliki-poliki doa. Egunerokotasunean ohitzen zara, eta poliki-poliki. Errebisio bakoitzean, zertxo bait gehiago egin dezake. Horrengoan, pixka bat gehiago. Orduan, Oianerena oso ongi joan zen, poliki-poliki errehabilitazioan egon zen. Momentu bat iritsi zen, zeinean traumatologoak esan zigun, gelditu zaio txapela, azetabulua, pixka bat motza. Eta gerora begira, etorkizunera begira, agian ondorio kaltegarriak izan ditzake. Orduan baloratuko dugu, ebakuntza bat egin edo ez. Hor bai etenaldi bat ematen da. Ebakuntza prestatu behar duzu eta ondorengoa. Hilabete bat, etzanda, ohetik mugitu gabe. Orduan horrek suposatzen du, etzanda egotea, zaintzea eta ikastolara faltatzea. Eta horrek ere, mina nazion Oianeri. Ikastolakoak oso ongi portatu ziren, irakaslea etortzen zitzaion, materiala ekartzen zion, egokitzapen kurrikularra, bere ikaskideek deitu zuten, behin baino gehiagotan, bideo llamada bidez, eta harremanetan egon zen, gure etxera askotan etorri ziren, eta gaur egun, itxuraz normal dago, baina oraindik ezin du salto gehiagirik egin, korrika bai, baina bere neurrian, eta, itxoiten. Bertez bat izan dugunean, 2 egoera izan ditzakegu. Ondo doa eta mutila sendatzen da, mutila edo neska sendatzen da. Eta gertatzen bada, hala ere, gomenigarriena izango litzake, azten bukatu arte kontrolen bat egitea. Bestalde daukagu, gaizki, dijoazen kasu horiek, ebakuntza behar dutenak. Guk ebakuntza egiten dugunean, hori ez du esan nahi gaizki doala, esan nahi du, larriagoa dela eta zerbait egin behar duguna. Partez bukatzen denean, normalean kasunak eta txarrak, ez txarrenek, oso ondo ez dautenak, bizitza normala egiten dute. Ezberdintasuna dator, gero, etorkizunean, oso ondo joan den mutiko batek, betirako izango du bere aldaka ondo eta bizitza normala egiten, eta hain ondo joan ez diren kasuetatik, agian baten bat, 30 urterekin, 15 urte ondo, baina 30 urterekin, azten da minarekin, eta protesiz behar du. Oianen kasua, igual pronostikoa hobeagoa zen. Oianeren kasua baino, izan ere neska gutxiagok dute gaixotasun hau, mutilak baino, baina pronostikoa okerrago. Eta gainera, areta lehenago izan gaixotasuna, orduan da hobe da. Bera gainera, eskolan asko lagundu ziguten, aurrezkuntzan zegoen, eta bere tutorea ikaragarri ondo portatu zen. Eman zizkigun erreztasun guztiak, laguntza eskatu zuen, eta 2. ikasturtean begirale bat jarri zioten, kontrolatzeko, alde batetik bestera eramateko, patioan korrika ez egiteko. Orduan, Oianerekin prozesua zentzu horretan oso erresa izan da, ze joaten ginen aldiro, esaten zigun, ze ondo, ze lan ona egiten ari zareten, eta dena oso ondo doa. Beti zegoen ebakuntzaren mamu hori pixka bat atzean, edo zein momentutan ea esango zuten aizu, zerbait okertu da, eta ez doa ondo, baina
Baina ez, lehenengo urtean izan zen gurpildun aulkian erabat, gero berriz hori makuluekin hanka altxatuta, gero hanka jarrita, izugarrizko abilezia hartu zuen makuluekin ibiltzeko pasada bat. Pertesa sendatzen denean, benetan sendatzen duenak da natura. Gizakiaren rekuperazio kapazidade hori. Guk egiten duguna da, baldintzak jarri edo kondizioak jarri hori hobeto gertatzeko.